eskerrik asko Edurne, etorri zarete guztiok eskerrik asko. Ia 10 minututan eta 3 bloketan egiten dizuet hausnarketa batzuk. Lehenengoa izango da, Edurnek esaten duen bezala, 25 urte betetzen ari gera aurten, eta hori ospatzekoa da. Genuen inaugurazio hori, gauza bitxi da lehenengo. Badago, IMH sortzen da, lehenengo metala ikasketak, 96-97an desartu behar zielako. Delegazioak, hezkuntzak esaten du, ikasle hauek joan behar dira beste eskola batean. Hura izan zen IMH sortzeko txispa. Kamarekin ez genuen IMH sortu. IMH gero, enpresak, zegoen behar handi bat. Behar handi bat, tekniko kualifikatuak, sektore exigentetan lan egiteko. Hori izan, eta enpresaren implikazioa inzuten, IMH-a sortzea. Enpresaren papela, importantea izan bada, 25 urte hauetan ikusten da garbi, imprescindible, eta eskoa izan da irakasleen papela. Badago ibilbide bat, atzera pizka begiratzen badegu, hor batzuk goratuko zeate Jose Rejo, aurreko zuzendariak esaten zuen, baratzan bazauden lanean, noiz benka atzera begiratzea konbeni, pizkat aurrea egiteko, gu, hori ikusten badegu atzea, hainbeste lan, hainbeste dauz, hainbeste programak egin izan ditugu, baina hori balio dezala aurre egiteko. 25 urte pasatu badia, abedia hurrenduan, zerreto, ronkak, asko dira, interesgarriak, erakargarritasun handikin, eta ia aurre egiten dugu. 25 urte hauetan. Dato flash bat emateko, pasatu dira urte guzti hauetan, 2000 ikasle zegoen bezala, 2000 ikasle zikloak egiten, beste 500 ingenieritzan, eta 50.000 lagun baino gehiago prestakuntza iraunkorra egiten. Badagor, atzera begira berriro, ibilbide interesante eta potente bat. Bigarren hausnarketa nahi dut egin naia zeuekin. Edurne jarri ditu argazki batzuk, orain dela 2 urtekoak, esan zean irailan. Irailaren hasieran. Bateren bagoratuko da, nik badokat matraka batzuk, eta matraka horretan dago galdera botatzea. Ni botatzen zuen galdera bat. Zertara etorri zeate iratzera, goratzen da inor. Inor goratzen da, galdetu nizuela horren dala 2 urte, zertara etorri zinaten. Esaten nizuen ere, ez egiteko trampa, aberia inor amak esan zion etortzeko, eta horrengatik etorri zinaten, behar bada, esaten dut ezer. Galdera bazan, galdera hori lotzen duan matrikulakin. Matrikula bada lanolako kontratoa, kontratoa 2 atalekin. Guretik, bazan, irakasleak, instalazioak, gaitasun batzutan prestatu gero lanea juteko, bai? Eta gero zue bete behar zenuten zurea. Eta gaur, diploma jasoko dezue, eta hor firmota dago, zegoen kontratuko atala bete dezuela. Eta hortik, zorionak. Galdera hori zen dizuen, zeate goratzen. Eta bigarren bat, horrekin goratuko zeate gutxio. Esaten zuen, eta ondo etorri zeate, gu gaitasun batzuk emango dizuegu, eta zertarako lan egin. Oso urruti ikusten zen duten orduan seguruan, zertarako lan egin. Ni botatzen nuan ere aipamen bat, seguruan lana eginez, errezago ingo zenukete zure proiektu personal bat, proiektu autonomo bat. Hor pizkat iratuko dugu, baina orain bai, 2 urte pasauta, batzu lania zaudetela, galderak, galdera horiek seguruan buruan dituzue denok. Gero hori bazegoen, proiektu personala itearen errestasun gehiago, eta orain urruti agungo naiz. Proiektu profesionala markatuko du asko zure bizia. Eta hausnarketa hori jarraituz, hemengo datutan eta lehen bakazpi zerizalderi eskatuta datuak
nola gauden, dagoeneko 70% lanean kontratuak izabiltzate. Kontratuak izabiltzate. Beste 20% ikasten jarraitzen dezue. Kapazitate bero beste 10% bat, ofertekin, eta hor mugitzen, eta horrela. Bueno, ikasten erabaki duzuen hori, animo, eta zoriona bukatzen dezuelako, eta baita ere, batzuk ingenieritzakin badaki jarraituko dezuela, gure ingenieritzakin, horiei eskerra bereziak. 10% hori, horrendik, eta zeate asko, horrendik zabiltzatela hori mobiltzen kontraturako edo lan egin nahian, badezu oferta batzuk inguruan, eta esan, berriro Kaspi, Elizalde, lan boltza, hor da zuen zerbitzuan, eta mobiltzen ari dela ofertak, eta zeu hori bukatzen dezuelako zorionak. Eta hirugarrenei, esaten nuan ez egin deko 70 luzea, zeatela lanian, jokatzeko, kotxeak dituzten bezala, argi motzak eta argi luzeak, horako jokoa egin, eta hauko balio du guztiotzat. Argi motzak, argi luzeak. Zertarako, argi motzakin, ondo egiteko orain esku aurrian daukaguna. Badego ja enpresa dute behar batzuk, ongi betetzeko daukagun bete behar horiek. Eta argi luzeak zertarako, pizkatori, urrutiago ikusteko. Ze urrutiago ikusten badegu, az gaitezke ere pentsatzen, nun nago ni 10 urte barru, zer egiten ari naiz, ze lana, bulego tekniko batetan nago, ze sektoren lan intende, talde baten arduraren badaukat, onola mugitzen ari naizen. Azten bagera, gero interesante izango dugu ikasle hoi ipagarrien testimonioak. Zuek hori, beraiek entzuten zauzenean, egin joko hori, zaitik ez, 10 urte barru non. Igual begiak itxi, ikusiko naiz, egiten hauxe, ze horrela errezago izango da, zuen proiektu profesionala egin. Eta honen lotura asko izango du gero zuen bizi proiektuak ere bai. Ez orduan bai, jokatu dezagun argi motzakin, baina luzeekin ere bai. Ze horre lagunduko dizu gero egokia diren pausuak ematen. Pausu horietan egongo dira, oraingo lana, zuen jarrera, zuen evoluzioa, mugituko zeraten edo nola mugituko zeraten, eta bar luze bat. Baina horrekin agente, lehen pizkat hasi geranean, esaten noa pizkat txiste modua, baina batutan bestela etorkizuna bukatzen da azten bukaeran. Eta berriro azten gira beste etorkizuna, zuena luzea da eta mundu asko aldatuko da. Beraz, ni uste dut, komentatzen dizuet ejertzizio hori, egin. Utziko diazue pizka zeuekin metafora marinero bat iten, igual da momentua, helbide bat, meta bat markatzeko, gero helbidea markatu, timoia lehen martu, eta ara jundu. Baina hori, bestela, ez badegu helmugarik, ez badegu helbiderik, gero zein lekura jundu gaituzte. Hor, animo, hor zorionak berriro, eta batzutan ere, maztari utzi bat zaio, ez dut ez inoiz, aguantar el palo, una voz un palo, que historia itxaso txarrak etor daitezkere bai, hor, tinko eta zorionak guzti hori. Hirugarren atala, bukatu eta eskerrak, zuti dauden ziktak ez dauzik irakatlea gau, INH talde ona dauka. Irakatle talde ona dauka, posible izan dira 25 urte hauek ongi betetzea beraien gatik, eta esan ere talde ona eta forman dagoena. Forma metodologiko eta tekniko forma oso honean. Beraiei eskerrak, ez da posible. Eta bai bukatzen,
gogorapen berezi bat, beste lankide batzuk jubilatzen direla, jubilatzen zaizkigu 5 lankide, Eulogio, Elu, Javi, Esposito, esan ditu guztiak. Eta Munin, bikia zaiten dago gaur, aitzitzein da, ez dago ez nuen ikusten, eta Eulogioaren sartzen zaigu, eskerra beraiei, beraien ekarpena handia izan da, eragileak izan dira prozesu guzti honetan, gainera beraiek ezagutzen dute denbora batzuk ez direla gaurkoa bezala, egu batoz beste egoera batetik, orduan ez dute orain dauden medioak, eta ekarpen horretan beraik izan dira agente importante bat, oso importantia. Orduan, eskerrak beraiek, guztaila batian ingo dugu omenaldi berezia, gaurkoa esan aipamen hau, eta berriro eskertu, eta aprobetxatu ere bai, besarkada beraiei, eta baina besarkada badegu beste 2 lankide veterano ere bai, Joserra eta Iñaki Ugalde, eta beraiei besarkada bat ere bai. Honekin bukatzen dut, eskerrik asko.